Etorkizuna agortua, jarri dut izenburu lehenengoa, eta sentimendu bat gehiago da. Uste dut jende asko hau ere nabaritzen duela, eta uste dut badirela zantzuak ere esateko denok nolabait nabaritzen dugula hau, futurismoa nolabait garai batean etorkizunari begira jartzea erreza zen, edo behintzat bazegoen perspektiba hori, baina badirudi hiltzutena, eta hiltzuten nola. Garapeneten gabeko orainaldi eterno batean gaudela, esan ziguten historiaren amaiera iritsi omentzenean. Baina garapen eterno horren sinismena badirudi, eta orain estako lagunak esan digun berak sistema bera ere konturatu dela, hori agortzen ari dela, eta utxek du. Baina berarekin ere eraman diguna da etorkizun berriak asmatzeko edo aurre ikusteko aukera. Badirudi ezin dugula pentsatu. Matrixeko serie gehienak zombi guzti. Serie zombiak, apokalipsiak... Non dago etorkizun on bat guretzako? Aurre ikusi dezakegu hori? Bueno. Galdera gehiago da etorkizunari begira jartzen garenean da noiz arte, edo noiz arte biziko da hau, noiz arte biziko hau. Zen olako edo nola izan daiteken etorkizun hori pentsatzea baina. Kontu da, hau da adibide bat. Bueno, badago munduan, sinkronizazio dute urtean behin, esperto talde batek, munduaren akaberaren erlojua deitzen dioten hori, bai? Segun eta ze akontezimendu eman diren munduan, ajustatzen dute noiz bukatuko den munduan. Mundua bukatzen da gauerdiko 12:00. Bueno, badirudi honentxe bertan, 2 minutu eta 30 segundura gaudela mundu akaberatik. Hau azkeneko gertakarien gatik eguneratu zuten, eta gerra hotzeko garaietako egoerak gaude. Hor ikusten dira datuak, noiz egun ginen antzeko egoera batean. Bueno, hori da, esperto talde bateko da, performance moduan esaten dutena. Etorkizun bantan zer aurkitzen dugu? Dago, izkizopa eta proposamen borroka bat. Entorno urbanoetan, Smart Cityak eta aldi berean ez dut esan nahi kontra dauden terminoa direnik, baina bai, nolait lehian batzuetan kompatibleak dira. Hiri partekatuak edo komun urbanoetan inarritutakoak, sharing economy edo ekonomia kolaboratiboa hitz egiten da, baina baita ere transizioan dauden ekonomia soziala eratzaileaz, ekonomia proposamen ezberdinak, big data edo datu kopuru handiek kareko duten etorkizun bat buruz ere hitz egiten bada, baita ere open datari buruz, Internet of Things alde batetik konektatutako milaka gailu izango ditugula eta beste alde batetik ere hitz egiten da internetek behar duela zentralizazio, gertatzen ari den zentralizazio eta kontrol prozesuen aurrean dezentralizazio eta berritze bat, inteligentzia artifizialari buruz hitz egiten da asko, batzutan ez dakigu ez da zer den, bai? Baina aldi beran ere esaten da nola antolatu baitezke gizakiok eta inteligentzia kolektibo baten bidez gure bizitza gobernatu. Transhumanismoari buruz eta posthumanismoari buruz ere hitz egiten da. Transhumanismoa nolabait da ideia azken finean dena bukatzen dugu betirako bizi nahi dugun horretan pentsatzen. Eta posthumanismoa aldiz da pixka bat ideia nun gizakiok gaindiko beste humanismo, ez humanismo bat, kasu batzuetan ere sor daiteke. Ziborrei buruz, baina ziborrak dena gara. Ia. Bintza badaukagu akople bat, telefonoa, ia ziborrei egiten gaituena. Baina zenek ez du edo izan protesi bat noiz bai, edo implante bat, edo txorkatila utzi du eta txetatu diote, edo audifono bat, edo bomba bat, diabetiko duen bezala, zenek ez dauka horrelako nik. Jende asko ez, baina hemendik galdetuko bagenu, segurazki, erdiak, erantzungo luke, baietz. Baina aldiberean ere, simbiontearen ideia ere agertzen ari da, nolabait teknologia eta pertsonak uztartuko dituen, edo uztartzen ari den, fenomenoa, osasunetik dator, baina ja, incluso gure zentzumenak garatzeko ere pentsatzen ari dira ideia bat. Bueno, etorkizun batan ere, hori bai, sentitzen dugu ez dagoen etorkizunik, ez? Ze kristo, emergentzia, zerbait egin behar da. Eta zerbait hori zer da? Bueno, orain, ONek markatzen duten
aldetik nik edo bi perspektiba ikusten ari naiz. Bata da retrotopia. Retrotopia da jun iraganera eta pentsatu, hemendik zer reskatatu dezakegun, zer da baliagarria, eta hori automatikoki eta bere horretan etorkizunera proiektatzea. Hori da retrotopia bat. Eta hor joera batzu daude. Adibidez, nik horri lotzen diot indar ultraeskuindarren ur pixkat hartuko, barkatzen baiazue. Hartzen ari diren indarra Europan bereziki, baina bai mundu osoan. Eta beste pultsio bat da soluzionismoarena. Hau da, arazoak sortu ditzakegu bai, baina denak soluzio ganagarria direla pentsatzen duen filosofia bat. Bereziki teknologia txertatzen dugu eta soluzioak posible direla teknologiaren bidez dion uste bat. Horregatik adibidez nik lotzen dut hor teknokapitalismo basatiarekin eta nola zenbait pertsonai, bereziki gizon, txuri, heterosexualak, Ameriketan bereziki bihurtu ditugun gure gizartetako heroiak. Bai, Amazoneko burua, edo Teslako burua, Elon Musk, eta bar, eta bar. Bale. Bat edo beste, edo bat eta beste. Eta hau da, ideia provokatzaile bat, baina joerek bi ardatz horiek badaudela, edo leian daudela, edo batzuetan inkluso bateragarri egin daitezkela ikusten da. Eta karri du Txina Miebilen novela hau, zen lehen Mari Josuek aipatu du gizarte dual bateraren bidean goazela. Eta hala da. Eta hemen, novela honetan esaten duena dira bi hiri, bale? Baina bi hiri berean. Eta badago oso kontzeptu interesgarri bat. Esaten dutena da, desikusi. Desikusi ez da ez ikusi. Baizik, ondokoa ez ikustea, baizik eta ikusi duzun arren ez dela existitzen pentsatzea. Eta hortara goaz, gugoaz gizarte desberdintasunetan oinarritutako gizarte bat eraikitzera nun ez dugun ikusi nahi zer egitera goazen ondokoekin. Anulatu egingo dugu. Eta hori da gertatu daitekeena. Eta provokazio bezala baino, ja orain proposamen irakurri liburu hau, bale? Badago ere beste, ez dut ekarri baina, badago beste novela, zientzia fikzio novela bat, dala Zazpi egun kerretan. Eta hor ere badago desikusi fenomenoaren beste erabilera bat. Eta da, gizarte utopiko horretan, hau, txinbaz, ez neukan prestatua, baina, gizarte utopiko horretan badago desikusteko proposamen positibo bat. Eta da, zu, egun batean ez badezu jendearekin egon nahi, eta hori Gipuzkoan askotan gertatzen zaigu, osea, ez beha, simpatikoak eta da. Barkatzen dut jartzen duzu simbolo bat hemen, eta jendeak ez dizu ikusiko, eta plan, estupendo, maravilloso, osea, zaskaletik eta gaur ez diazu hitz egin behar, vale, perfecto. Bueno, Txina Miebil, proposamen bat. Prospektibak badu interesik oraindik, bai? Ekarri dizkizuet, bueno, bat falta da, zen ez dakit zergatik hau txinda, baina liburu batzuk ekarri dizkizut, badago oso jende interesgarria, bata da, bueno, Supersonificadores liburu bat oso interesgarria, berezik ematen dituelako 10 pauta edozein pertsonak bere etorkizuna hobeto aurreikusteko aukera ematen dutelako. Eta gero Fran Biancheri eta GEAP izeneko Europa mailako ikertalde bat dago oso potentea, eta ekarri dizuet 2010-2020 egin zuen aurreikuspen bat, eta ikusiko dezue 2010ean idatzita dago zenba gauza asmatu ziren. Eta prospektibak badauka interesa, badauka, eta niri asko interesa zait. Prospektiban ez dakitzen bat egingo zuen lan, baina, bueno, referentzia horiek ekarri dizkizuet. Niri asko interesatzen zait, baina prospektiba etorkizuna aurreikustetik pasatzen ari gera etorkizuna sortzera. Eta paradoja batean gaude. Inoiz baino datu gehiago ditugu etorkizuna aurreikusteko, baina batzuek bakarri daukate etorkizun hori sortzeko aukera. Eta hori dago jokoan. Datuetan jokoa dago, eta joko horretan irabazle hauek dira. Hemen ikusten dituzuen hauek, aipatzen direnak dira Google, Microsoft, Amazon, Facebook, Elon Musk, ez daka, da Tesla, baina tipoa da hain egolatra, azkenean berari buruz hitz egiten bukatzen dugula. Bueno,
hori beste komentarioa da. Baina hau da paradoxa, inoiz baino datu gehiago ditugu etorkizun hobeago bat diseinatzeko, baina batzuek bakarrik egin dezakete, edo egitera doaz. Eta hori ere erronka bada. Eta zein dira horiek? Bueno, ikusten dituzuen hauek. Eta gainera, gaizki ateratzen bada, badaukate ihes egiteko plana, bai? Hau da, Douglas Rushkoff da oso tipo interesgarri bat, zientzia fikzioan eta bera nobelista bada eta oso interesgarria, eta bera kontatzen du artikulu honetan nola deitu zioten, eta hor, aberats talde bat, ez? Eta bera pentsatzen, bueno, galdetuko diate aber etorkizunan zer egin dezakegun, gizartea hobetzeko, eta bar, ez. Galdera guztiak ziren, ea nola ihes egin mundu honetik. Bai, zein izango litzateken plan B-a, apokalipsi baten aurrean nola jun gaitezke beste mundu batzuetara, eta han bizitu, ze zonalde ez diren izango erasotuak aldaketa klimatikoaren gatik ara jurnalizateko eta etxe bat erosteko, eta bar. Bueno, osea, plan B-a badaukate, bale? Guk ez, inoiz, bai? Eta hemen, eta lanarekin zerikusia daukaten terminoetara eta egoera bueltatuz, gu, edo gure gizartean proposatzen ari den eraldaketa Industria 4.0 arena da. Industria 4.0 ez txapa emango zen badakizu zer den. Eta bestela hartu minutu bat eta irakurri. Hori da, ez? Prozesu produktiboetan automatizazioa eta teknologia berrien bidez, algoritmoen ezarpena, robotika eta azken teknologia baliatuz sortzea, ez? Industriari beste iraultza bat, beste interakzio bat ematea. Hori da proposamena. Bale. Nik TM jarri dut inorrez kabreatzeko zen Industria 4.0-ren ideia gu ere lan egiten dugu, osea, disclaimer bezala. Osea, gu ere teknologian eta enpresen digitalizazioan lan egiten dugu, baina gu beste perspektiba batetik egiten dugu. TM jarri diot, esateko honi buruz eta honi buruz bakarrik ari naizela. Bale, tan lana Industria 4.0 garaian. Hori de balioa da gure perspektiba edo proposatzen ari garen gizarte eraldaketa, ze gertatzen ari da une honetan lanarekin. Zen da testu ingurua benetan. Orkestako laguna, gaina, kriston datu pila eman dizkigun oso pozinago horrekin, zeia ez ditut azaldu behar gaierak, eta... Baina, bai, gure bizitzan lana oso garrantzitsua izan da eta izango da, segurazki. Lanaren inguruan eraiki dugu. Naiz eta ez dugun lanaren perspektiba integralik izan, ez, orain arte. Edo, ez dalako lanari buruz ari ganean, normalean lan produktiboari ari gara, eta ez dugu kontutan hartzen, ez lan erreproduktiboa, ez inkluso lan voluntaria. Orduan lan integraltasun hori ez dugu kontutan hartzen, eta beste bi horiek ere oinarrizkoa dira lan produktiborako. Hori da feminismoak adibidez aldarrikatzen duena. Lanaren prekarizazioa geldiezina da. Uberizazioa ere deitzen diogu kasu batzuetan, plataforma kapitalismoari lotuta dagoenean, baina gauza garrantzitsu bat, lana izateak ez du jada bizigarritasuna ziurtatzen. Oinarrizko errenta jasotzen duten parte handi bat, lana daukate. Edo jende askok 2-3 lan egin behar ditu bizitzeko. Egoera berrira egokitzeko gainera, kriston presioa, hori hitz egin dugu, ez? Hezkuntza, ezagutza berriak, azkar aldatuko da mundua eta zu egokitu hartzara, tsunami bat ematen du. Jode, no? Lasai, ez? Bai, bizi barko gara eta lana garrantzia eta toki bat izan barko du. Baina tsunami bat baliz bezala aurkezte zaigu, langileoi. Eta pertsonak ahaztu dira. Eta pertsonak aipatzen direnean termino hauetan egiten da. Talentua, trade market, edo marka registrada ere. Bai, ez kabreatzeko, baita. Talentua metatu, erakarri, sortu... Zer esan nahi du? Uste dut hori esaten denean ez du ezagutza berezi bat duen pertsona bat esan nahi, ez eta lan berezitu bat egiteko gaitasuna duena, gutxiago lanaren ondorioz lortutako ezagupen bat eskuratu duena, ez talentua, iztegira bagoaz, igual horietako adiera batzuk jasotzen ditu, baina erabiltzen denean, eta orain erabiltzen denean, Industria 4.0 garai honetan, edo garai izan nahi duen honetan,
Nik ustet gehienetan, eta barkatu idazet, duda bezala plantatuko dut, baina nire buruan afirmazioa dena, bai? Ustet termino ekonomikoetan ezagutza baliagarria duten pertsonei buruzari garela. Uste dut. Baina horrela bada, bazterrean zenbat pertsona uzteragoaz. Zenbat. Osa, ekonomikoki baliagarria diren pertsonak, ez ditugu ezagutza ezberdinak kontutan hartuko. Ezagutzak anitzak, gaitasunak anitzak dira, baina bakarrik ekonomikoki eta termino produktiboetan bakarrik direnak kontutan hartuko ditugu. Hori da talentua. Uste dut horrela erabiltzen dela. Hori da nire bezalantza. Humorez, baina... Bale, eta karri ditut, nik orkestrako lagunak ekarri dituen grafika dira asko zobeak, bale? Baina, badaukagu Euskal Herrian gaindegia izeneko, eta Imanol hemen dago presente, beraz. Badago oso, bueno, hor txosten badago oso interesgarria dena, eta karri ditut 3 grafika bakarrik. Zuek ikusteko, bale? Dira, Euskal Herri osoa kontutan hartzen duten datuak, eta dira, lehenengoa da, barne produktu gordina per capita, bai? Biztanleko, bai? Eta lehen hitz egin dugu erreferentziazko eskualdez, kasu honetan gaindegiak hartu zituen, hainbat, Finlandia zergatik, Imanoli galetu beharko diogu, baina beti konparatzen garelako finlandesekin, ez? Katalunia zergatik, bueno, ez dut esango, eta Eskozia ere zergatik, denok ulertzen duzu, eta gero dago erreferentzia Europako media, ez? Bueno, barne produktu gordinean bidatu, fijatu zaitezte nola dagoen kokatuta Euskal Herria, nik honi buruz, ez dute irakurketa sakonik egingo, bale? Bakoitzak biratu dezala. Bueno, zerbait esango dut, Bale, hau da lanaren produktibidadea. Produktibidadea da enplegatu bakoitzeko zenbat, ez? Lako rendimendu edo ateratzen zaion. Eta fijatu gure datua. Eta fijatu krisi garaia. Zer esan nahi du horrek? Krisi garaian, produktibidadea igo genuen. Osa, hor, proiektu politikoa da, esan nahi, langileen bizkarrean produktibidadea areagotu zen. Lana galdu zen, lehen oso ondo azaldu dute orkestako, beraz ez nahi zen. Baina, bueno, datu hori nahi du fijatzea. Hala ere, fijatu, lehenengo bi grafikoetan lehenengoa gaudela, bale? Gaindegia oso interesgarri egin zuen eta beti gaude goran. Baina, fijatu azkeneko honetan, errenta erabilgarria. Errenta erabilgarria da, zenolako errenta disponibilidadea daukate, kasu honetan pertsona norbanakoek, bai kontsumorako edo bai aurrezpenerako. Eta fijatu non gauden. Bai? Bueno, bakoitzak atera ditzala gaina, ni ez naiz ez estatista, ez ekonomilaria, orduan ni paso de liotan sartzea, bai? Baina bai, esan dezaket, hor ikusten, grafiko horretan ikusten dena, ez dela gertatzen ari den zerbait. Proiektu sozio-politiko-ekonomiko baten isla dela, bai? Eta zer ikusten dut, eta uste dut honetan denok egon gaitezkela ados. Lanaren produktibidadea gero eta handiagoa den arren, beraztan zuen banaketan desoreka gero eta handiagoak daudela, naiz eta azkeneko matiz horiek egon, orkestako lagunak kontatu dizkigunak, eta ezkutuko eta invisibilizatutako desberdintasun gehiago oraindik badaude. Bereziki, nik ez dut ekarri, baina emakumeen kasua oso nabarmena da baita ere gaindegiaren txosten honetan, edo ateratzen dituen datuetan behinik behin. Orduan, pantalla txuri beltzan ipizkat manikeo hor, en plan, ez zeate konturatuko, bale? Amestu dezakegu proiektu soziopolitiko-ekonomiko ezberdin bat, eta hau da proposamena. Marxek proposatu zuen jendartean zerbait sortzeko gero eta lan gutxiago egin behar izatean, pertsonentzako eta bere garapenerako denbora gehiago izateko aukera ikusi zuen ja bere garaian. Eta Keynesek, etioloko eta revisionista, 2030 urtean pentsatzen 3-4 orduko lan jardunaldiarekin nahikoa izango zela. Todo bien. Eta nun gelditu ziren ametsa hauek. 1949an uste dut, bigarren manifesto komunistaren baten, ideia batean, 30 orduko lan ordu. 1949 esan dut, esan pasada denbora asko. Eta oraindik hau ez dugu. Bale, ideia batzuk. Bale,
Bale, goazen pentsatzea, eta nahi zientzia fikzioa pila gustatzen zait, eta baita ere ensaio politikoa, orduan ikusten didazue, bi aldeetan dagoela ekilibriak egiten. Bale, goazen asmatzea, orain, ze izango izateke horrelako proiektu sozioekonomiko politiko baten oinarria, izan ziteken, ideia batzuk, ez da programa oso bat, ez da pentsatu ere. Zergatik ez dugu proposatzen lan jardunaldia 30 orduko ordu astekoa izatea? Soldata berdinarekin, hori bai, eta beti ere lana pertsonaren, nolabait, lanaren burujabetasunaren perspektiban. Hau da, bakoitza bere etorkizuneko proiektu, bizitza proiektua eraikitzeko gaitasunak gero eta gehiago izateko espazio batean. Kooperatibismoak adibidez, demokrazia ekonomikoaren baitan proposatzen duena bezala. Zergatik ez ditugu proposatzen, duintasuna ziurtatzeko oinarrizko errenta, eztabaida oso fuertea da Europa mailan nola txertatu zen. Eztabaida ez dago ja egin edo ez egin, dago nola egin. Izan daiteke proiektu neoliberal bat gehiago, edo benetan gizartearen berdintasunak areagotuko dituen tresna bat. Baina baita ere zergatik ez dugu pentsio duinak ziurtatzen, zen proiektu politikoa da, ere egin dezakegu, edo soldata minimoa igo, eta bereziki desberdintasunaren aurkako neurri zehatzak. Eta horri lotuta, eta hau ezinbestekoa izango da, bizitzaren sostengarritasuna ziurtatzeko baliabide struktural gehiago behar ditugu. Publikoak, komunak, komunitarioak, era guztitakoak. Baina, nolabait, atenditu gabeko pila bat pertsona utziko baditugu, hau ezinbestekoa izango da. Eta nola ikusten duzuen, baina nik ikusten. Bueno, orduan, helburua da, bale? Bizigea, ia mundu distopiko batzu proiektatzen, ez? Gorkak esan digu, ia nazi teknokapitalista bihurtuko garela. Bueno, ez, badaude ideia batzuk eta oso potenteak direnak, utopia bizigarri batzuen bila joateko. Eta bi referentzia bakarrik ekarri dizkizu. Batea da, Marina Garcesen humanidadeen perspektibatik, berak proposamen humanistiko bat egiten du, nova ilustrazio radikal, bersio originalean, eta oso potentea da. Berak humanismoa jartzen duelako etorkizunari begira, bizigarritasun horiek lortu nahian. Eta bestea da, manifesto acelerazionista, dala. Proposatzen duten hauek dira, normalean ezkerrean, igual zenbaitzutan, ez da esango orokorrean, egin izan dena da, teknologiaren, nolabait, teknofobia ere puntu bat ere nabaritu izan da, ez bakarrik ezkerrean, eskuinan ere bai, baina manifesto acelerazionista proposatzen duena teknologiaren erabilera supremo bat, nolabait, baina pertsonan eta jendartearen mesedetan. Hau da, erabili ditzagun teknologia guzti hauek pertsonen mesedetan. Eta hori da, orduan, azeleradorea zapaldu, baina etorkizun hobeagoak izateko. Eta ia bukatzeko, Ukronia bat zer den, norbait aquí? Ez? Bueno, Ukronia bada, gertaera bat gertatu da, ez? Pak, munduan, eta historia zijoan bide batetik, eta bukatu du beste bat izaten, bai? Imaginatu, tipikoa, adibide tipikoa jarriko dute, Bigarren Gerra Mundiala naziek irabazi izan balute, bale? Horri, puntu horri, deitzen zaio jonbar puntua, bale? Orduan, ni proposatzen dudana da, etorkizuneko utopiak sortzea. Hau da, orain, aipatu dituan joerak, horiek balima dira gehien bat, munduak eramatzen ari bagaitu retrotopia horietara edo soluzionismo, gustatzen ez egun horretara, bakoitzak ikusiko du gustatzen zaion edo ez, horiek ukronia bat bihurtzea, eta horretarako jonbar puntu hori edo inflexio puntu hori orain egitea. Eta hori zer da? Humanitateak eta zientziak giza ezagutza guztia eta teknologia mundu eta bizitza bizigarri batzuen mesedetan eta helburu horretan jartzea. Eta horretan, benetan, ez dakigu nola egingo dugun, baina ezin dugu ez da segundu bagal. Eskerrik asko.